erabakitzea egoki bada, Orioko Nueva Cerámica Arozena enpresaren ondoan dagoen Etxe Luze izeneko eraikina erostea. Gai hau, vitaminatua edo honen berri eman zen, baita hil honetan ospatutako obra eta zerbitzu batzorde informatzailean, eta idazkaria Amaia emango joti hitza, batzorde buru bezala, baina idazkaritzatik jasota daukagun proposamena da, bere garaian Inforlur enpresak egindako balorazioaren baitan, hori izango litzateke salmentaren prezioa. Guztira, 135.975 eurotakoa. Ikusirik 2012ko aurrekontuan bakarrik dauzkagula 90.000 euro, izango litzake disposaketa egitea kredituana 2012ko aurrekontuaren gainea 90.000 euroiek, eta diferentzia falta dena, lehen aipatu dudan kopuru arte direla 55.975 euro, izango litzake konpromisoko kreditu moduan 2013ko aurrekontuaren gainean. Eta jabeakin adostudan arabera, orain izenpetzerakoan salmentaren dokumento pribatua, antizipo moduan jasoko lituzteke 21.000 euro. Bai, nik azalpen batzuk nahi ditut honen inguruan, kotazio eta pasaban honen. Etxe Luze aurreko legealdian udalak hau batez erabaki zuen ordenazio barruan sartzea. Herrian sortu zen eskari baten ondorioz. Gaur Etxe Luzeren erosketa gauzatzera goaz. Onartuta dauden erabilerak gauzatuko dira bertan, 3 helburu betetzeko asmoz. Bat, herriko ondarea berreskuratzea. Eraikin horrek suposatzen duen ondare kulturala berreskuratzea garrantzitsua da guretzat eta herriarentzat. Xabier Alberdik eginiko eraikinaren balioen inguruko txostena aurkeztu genuen batzordean, Euskal Herri osoan ez da geratzen horrelako lokatz gune sekadera. 2. Herriko elkarte edo kolektibo baten beharrak asetzea da bigarren helburua. Hemen gauden guztio jakin badakigu aspalditik dagoen eskaera badela eta gauzatu ahal izateko udalak bide administratibo, juridiko eta ekonomikoekin lagunduko duela. Beste herriko elkartekin egin den eta egin nahi den bezalaxe. Egoera honi irtenbide bat emateko asmoz, prozesuaren lehen pausoa emateragoaz eraikinaren erosketa. Etxe Luzearen kudeaketa udala eta gaztetaldearen hitzarmen baten bidez arautuko litzateke. Bidea pixkat, azalpenak eta zertan oinarritzegean Etxe Luze berreskuratzeko eta erosteko. Zerratik aurrekontutan 2012 kontemplatzen genuen diru partida bat hori gauzatzeko. Eta gaur egun dagoen egoera ez dakit alegala edo ez dagoena egokituta hori egokitzeagoaz eta ja normalizatzea goaz. Bale dago zaino. Seguroko zalantza gai honekin da juridikoa eta zuri erarazina dizugu. Azteko, premiak jartzen dugu nartzeko da, Orioko Nueva Cerámica Arozena enpresa ondoan dagoen Etxe Luze izeneko eraikina eustea. Guk uste genuen, komisiora jungo ginela, eta diktaminatuko zela etxebizitza berretu. Eraikina erostea, hau da, non eukiko genuen informe bat ze preziotan erostea iguazten, non eukiko genuen tasazio aktualizatu bat, non eukiko genuen arkitektuaren informe bat, non eukiko genuen, ikutzegu, prezeptiboa dalako eraikinaren titularidadea eta kargarik badun informea, eta azken nik uste dut, okarez hori manago, kostazen informea falta dela. Eta gara, aurkitzen geha, Xabier Alberdi egin duen, nolabaite informe batekin bere ondarearen balioa azaldu. Baina, hau iruzegu dara gehiago, etxe horrekin zer egin berdan etorkizunean definitzeko, eztabaidatzeko, edo nahi desun nahi delakoa, baina iruditza zaigu udaletxe batek erosketa bat egin behar dunean lehen esan dituen informe prezeptiboiek eduki behar ditula. Eta gainez, guk pentsatzen dugu behintzat komisio egokiena hazien da izango ditzakela, eta aurkitzen geha komisiora jungea, eta ez, proposamen ekonomiko guantxe aguntatuenik 125.975 eurotan eusiko degula. Gure zinegotziak ez daukan horren berilikan. Tasazio aktualizatua eskatu zen, ez geneukan informe arkitektuana komisioan ez geneukan. Esan etena, edizioaren titularidadea eta kargak nola dauzkan ere ez, eta kostazen informea ere ez da, irutze zaigu hori beharrezko izango dela udaletxe batek erabakitzeko erosten duen edo ez. Izu zea hemen aditua, baino. Hori egia dokumenturista beste espedienten egon behar duena, baina arraroan zitzaten dutela, zaten duzu batzordean etzan gai horien Nik eskatu ditut,
Eta, bueno, oain dara 3 egun nintzen batzordea eta Karpetan. ez da jasen. Bai, karpetan daude, Tasazioak Noiz eta hartu gelditu duzu? ginen bezala. Ez, noiz hartu duzu karpetan? Noiz hartu ditune guztiralen. Ez, baina presioa komentatu genuen batzorden. Hori komentatu genuen ze presio. Iful horrek egin zuna, tasazio datozti aurreko legealdetik Nik hori izan ez da esaten erosi berreztan ikan, bizik eta egin behar bali bada formal ikan, ikusten juridikoki prozedura beti merko dela. Tasazioa ez alda 6 hilabeteko 6 hilabeteko garabia dauka, eta nik aldetzen dauka tasazioa 6 hilabete dauka. Izango da, aurreko legaldian egintzan inforlur edo... Zuen legaldian egindako tasazioa eta espeak egindakoa. Hortan iko hau nintzen... Otzailako 2011an. Hori da, 2011ko otsaileko. Hoxe, baina, efektiboki, horretik niko berriz ere, juridikoki eman dian pausoak bi eman beharrekoak, edo... Enitzet gauzak ez duten perfektin berean, baina bai bintzat kriterio batetik, eta nahi ditzet izango litzakela Haciendako komisioa obrena, udaletxeak patrimonio bat erosi berro du, ez dakit horretik aletu zuri juridikoki nola ikusten. Bueno, ipatu ikusun dokumentu horiek espedienten egon bat du. Nik espedienten dauzkapena da, daukat ez den pasako. Nire karpetan ez du. EAJ-ko sartu nuen, Nik ez sartu nizu. Ni sartu nuen EAJ-ko karpetan. Bale, EAJ-ko karpetan dago. Bai, gaurko zera dealdia bezala. Baina nizu noltazoet? Hori nik ez da banatzen ez. Lengua estetik banatuta da. Etxoin, gai horrek buruz. Etxoin, gaur noiz jaso ezun deialdea. Hemen gaude, 10 zinegotzi eserita, eta 10 zinegotziak behar dan bezala jasotzen dute deialdeak. Eta deialdiekin, batzorden deialdiekin eta plenako deialdiekin, espreski arazoa zinegotzi bakarrakin dago. Eta hemen bukatu nahi da. Eta berriz, gertatzen den arazo bat da, eta behin eta berriz. Eta haude, 13 zinegotzi eta batekin gertatzen da. Eta ez zula iristen, iritsi beharrekoa, edo negezula era berezi baten egin. Eta behin baino gehiago dutan errepikatutakoa da, eta nik uste onarte. Urte terdi pasa eta onarte. Beste 12 zinegotzikin ez da, inun arazorik. Baina, aurreko legaldin dana egiztizeko informazioa Nik eskatzen dut hemen sartzeko. Hemen sartzeko, bestela municipalia bateko. Arazoa zen da, municipalak beti ez dira duten izpila. Nik loko izan jurraiz, bibier. Eta azkenean fuzen ziokaterei. Ez dut ez da behatuko den guran, ez dut ez da behatuko. Nik uste, gaia ikusitzen egala, klaro utzi dez, egin gure postura, deialdien inguruan, eta nik uste horrela jarraituko degula, eta hori da nagoela. Baina, ez tekese kostatzen, nik zede, nik zede aurreko legalin bakematik eskatzen magoera batea ez tekese kostatzen. Hemen asko kostatzen da. Danaren gainetik dago gauza bat, dala, zinegotzi izatearen erantzukizuna. Eta zinegotzi izatearen erantzukizuna betetzeko, dana jarri bat dugu zerbait, eta igual tokatuko zaizu zerbait jartzea. Jartzeko presa denez, zuk baloratu. Hori? Eta zuek presat daude, ez da hemen sartzeko zea. Gu gaude denak egiteko. Jarrez, pues intzazun, joder, 2 urte, eski, zer kasu niri? Ez da kasu eskatzen. Ez da kasu eskatzen. Benik abalenik. Jarraituko dugu bai. Bai, bueno, hainitzen bezala. Eta guain de esan dezuek karpetan zehola, eta nik ez da kasu. Eta nik ez da kasu. Nik eskuletuta daukaten informazioen baitan, daukat tasazio informurrek egindakoa. Bestantzikan daukat udaletxek aurten egin dituen bi konsulta bai foru aldundiko errepidetara, horrepantan planteamentu berriarekin eta nola baite eta gero urari ere egin zaion konsulta, azken zinean eraikin joan zen erropa da gizte bere garaian idazkaritzatik egin zen da txosten batzuk, ingenduna azkenean da berrestu bere garaian kostasek eta informatzen zuena, ze arazo zeuden zen justifikatu batzan besteak beste 25. artikulua kostaseko legea betetzeko, erabilera plantatu bat zenen beti lotuera bat izan behar duela urarekin. Hemen, kasu honetan, alkatezetik planteatu zen konsulta bat urari, nun planteatzen da, azken finean, herriko gazteek Orioko ibaiaren bueltan kirol jarduerak egiteko eta isialdirako gune gisa erabiltzari buruzko konsulta. Txosten horiek emanak daude, errepideatutik hasiera baten ez dituzte halako arazoik ikusten du, bakarrik ikusten du ezeana. Errepideazionaletik sarrera ez dukela izan behar, zerrik hor ezker eta ezin direlako zeak egin, eta imarko lukela paseo aldetik edo plantatzen dute beste tokitikan,
sarrerak eta egiterak izatea eraikin horretara, eta beste aldetik uratetik esaten du hasiera batean lotu hori baldin badauka posible izan leikela eta enkaje izango lukela 25. artikularen baitan, baina eskatzen duen espreski proiektu egin behar dela, proiektu hori tramitatu behar dela, eta horrek ja emango dutela zeakonago zendik, esatzen duen hasieratzen dindan planteamiento oso generikoa dela, eta ikusi behar dutela gauzatuta proiektu baten baitan. Eta gero hor dagoela zati txiki bat, gero esaten zuen bezala mutur txiki bat, baita ere jabari publikoan dagoena, eta kostaseko zeak eman barko lutekela horri buruz dagokion txostena. Zertifikado ez dakit amai azkenean bion arte zaitu hori eskatuta dagoen edo nola zamana eta titularitateko... Hori eskatuta dago eta ez dago, hori Jose Luisekin itzen dut, eta behadeka dokumentua, baina ez dago inungo zamik eta ez da. Ez, baina ez karri digu? Ez, baina behakin itzen dut telefono, ezke fetxa hauek izan dira azkeneko monekin eskatu nahi joan, noen dara egun batzuk, baina hori ere eskatuta dago. Nik berriz niko galdetzea, legalki bidezko, posible izango litzateken, titulari gabe, eraikuntzen titulari eta kargari gabe, kostaseko informea egite duzu ez duzu egite duzu ez duzuela izango. Ez, daudela bi, noski eta kostasekoa ez daukatzen eta kostasekoa daukala hor muturtxo bat, buruz jabari burrako dara, nik jaso ditugu, hirugarren kostaseko. Kostasena ez dago ez. Eta tasazio aktualizatua 6 hilabeten barruan. Ez dago ez. Nik horretik galtzen dut, hori ez da beharrezkoa udaletxeak onartzeko horreztia? Legea zurrun bete nahi bali bada, bai. Orduan, argi da, hori joan, beste gauza batzuk erosian izateko, tasazio batzuk egin gala eta tasazioak hartu dira referentzi bezala. Tasazioaren ondorioan, izaten da, negoziazio bat, jabearekin edo dana dalakoarekin eta negoziazio horren ondorioz ateratzen da prezio bat, dala prezio finala. Eta hori egin dugu, eta atera da prezio bat. Eta hori, beste ondasun askokin egin da hori joko dalen, eta hori ere guan egin da. Nik juridikoa iragatziak, aztertu degulako eta gure iruipenen hau ezin degulako horrenartu, horretik galatzizunik. Era hori giri galdetzea, ari galdetzea juridikoa iragatzizu, aurreko legealditak egin balima da, orain zergatik ezin da egin. Nik horretik galtu zion, nik esatela juridikoak onartu dezakegu puntua, gure ustetan hau ezin dugu onartu, gure ustetan, horretik galdetu nik hau posible onartzea ez. Nik hemen zea utsunen nabarina ikusten dutena da, zamana eta titularitateko ziurtagiri momentuz ahozko badaukagula, ez daukatela nik motibok ez konfiantzeko, baina bai berme juridikoa eta udal ondasuna bat eskuratu behar baldin badu, eskritura eta inungo diru aurrerapen egiteko hori dena garrituta honatuna. Udalak ezin du esatean bezala, ez zea hori izan hori gauzatzeako dokumentu bibarra ezinbestekoa da. Udalak ezin inungo ondasunik eskuratu, zaman baldin badauka. Edo gutxi jakin behar aldez horren izan eta zama hori prezioetik hartzen egin beharko luke. Eta dagokien diru kopura destinatu gero, hor dagoen zama hori atxatzeko noski. Eta ezin da horre klausula bat jarri, bain botazio egiten dugunean, danak prez balima gabe, baldintzatuta ezala ere ez. Iritze balima zeizue, mantendu dian hainbat elkarrizketarekin iritsi dara gara udaletxek arre hoixo esateko, bakatu espresio kolokiala, eta guk idazkaritik baldintzatuta eskatuko genuela noski, eta iritzen ez nuke gontzat informatuko, udaletxek ez du diru aurrera pinek egingo, aldezarretik hori izan badago, espediente hori garrituta. Baldintz horrekin hartu nahi bali duzu, baina eskidera, eta baldintz hori izan beteko, bertan bera gelituko litzakak horrean, hola bukartzen dira, horrean, egin gaudeak pixkat, udalak, erabarroako dugu, esaten bezalak erizpide oportunidade aldetikan, iritsitan gara, erabaki hartatzeko, eta erabaki horren baitan, hori gauzatzeko. Eta prezio hori kontrastatuta baldin badago eta adostuta baldin badago, tasazio horren baitan dago, tasazio hori ez da ginika momentu honetan, galduera izango du, egin uste, igual txuxa marketik ikusten, beste hortzean, beste bat bere garaian nintzena bajugua, baina zan ordenazioz kanpo zegoen hori. Ja, ordenazioz barruan sartu gendu, plan nagusiari onartuta dago, eta horren beste balio bat hartu du eraiki horrek. Beti ere, baina badaki udaletxe ustez jabetu dala aldetikan, eta ezkarizetikan bere garaian ere abisatu zala, horrek komina tarten, erabilpen aldetikan, zen mugak edo ze zaban dauzkan. Kostet hori udalak barak ilan ez horretikan. Udalekan planteatu du gaia, planteatu du moduan,
eta inbarko ditu bere gaian eta gauzatzerakoan proiektuak eta eskatu bardean erakunde administrazio gero kompetentziadunak eta gauzkion baimenak gauz hori aurrera eramateko. Gero gaude oportunidade paletik, hemen gaur noski indiala gauzak, oportunidade ikusiaren da gauza zehatu dianen, balkintzatuta gauz horiek hartu izan dira. Talde politiko batek kasuntan PNV Redondo egin izenean, inditun zea horri buruz, ekarpen horiek jasoak indituko dira eta zer hartzularen mandan horren baitan. Guk, gai buruzien gauza bat, gu bai aktan jartzen dugula, gure bai eskoa kondizionatuko dugula, baina eta legearen urraketik ez berdua. Oda, zuk esan dezuna, nik bai aktan jartzea legea ez talango udaletxeko diru irterarik, baldin eta legea betetzeko prozedura guztiak ematen dien mitartean. Zer prozedurari buruz aizea? Beak esan dut, alegia, nik horretik dut, nik juridikoa behar da hemen udaletxeko kontu hartzaile eta interventorea, eta responsable handina behar dauka, nik aktan idet hori jartzea. Hori kondo esan duzu bezala, nire ez dut diru publikoaren disposakita egiteko aldez horretik ez bali da hori betetzen. Aurreteko interesatua bai alkertzen bai bideok, gara azken dian partartzen dugunak hori gauzatzerakoan, lehenengo interesatu dugunak ez da legea zurratzeko, zer egin garri dauzko bai bartek eta besteak, zer antzukizuna dauzko. Ematen dugu baina baldintza hori jarritalako, gauza kondi goia, gauza kondi egiteko itese hori. Etorri da behin argindura nola baite planteatu da bezala udalbatzarrako momentu, behantzako lehenengo aldiz hain dira jasotzen hainbat informazio gaurko udalbatzarrean. Eso bentzun hori jaso, dokumento horre, tasazio bat, presioa, arkitektoren informea, titularidadeen karga, una compra, como ellos manda, erosketa bat, cool. Hau ditzen da, etorkizunean eztabaidatzeko zertako erabilikoa nahi dut baina erosketa normal bat behar ditu paperakin. Oide, pixa guri txokatzen. Baina ematen zula, hain arte gauzak eskiten ezia juridikoki, juridikoki galdetu jo, eta juridikoki zer berme guztiak egin hori da puntua, hori da jakiteko hori nahi komisio, alegia, uan jaso eskio dokumentazio hori, seguri txokatzen hori, hau ekarra izana, erosketa baten dokumento bezala, zin, hau honek etzago gaizar ikusi. Hor, nik aktan esan dutena jartzen bat zu, Jon, eta Eugenio, bueno, pues nire erruaz EAJ-an karpeta jartzea zeusten nuen ala jarri bertzala, eta errua hor jartzia tasasioko dokumentu hori eta guk egiten dugun ekintza plana, eta oain lantzen nahi da gaztedi batzorde baten epasazan, gaztek aidia lantzen ekintza plana, nun oinarritzen dan, bere ikasilo guztik jasotzeko horko... Gaztedi batzordean etzan ezer aurkeztu, edenak eskatuta da, zei dago. Baina hori redaktatzen nahi diala. Edenak hainbat informazio eskatu zituen, baleik elkartea zintzan, zinbertzun, hori da, nola? Garpolike. Ez genuen, izena ere, ez genuen etziguten ondo, ez egon pasa ondo. Hori ere, informazioa eskatuta dago. Hau baina eskartuko denetela komisioetara, zuek ostegunen komisioen da ostiralen dokumentazioa presta zegoan, ostegunerako prestatu dokumentazioa da, batzordean diktaminatu dezagun, diktaminatu behar dena datu guztiekin. Ez ondorenea, Eugeniok bere garaian ezin izan zuen, opinioik ere eman, ez zuka hori nire informazioa. Eta bentokatzen gara gauza guztiekin. Informazioa, lehen ezartuko hartan hemen. Nire ustez bat zuen informazioa eta azalpenak eman dituen batzordean lehen ezartuko ez da behar. Moniko benteko karrera gauza bat. Piskat triste dela azkenen, kolektibo batek burukatuen guztiak lortzeko eta azkenen urratzak ematen ginean da punto finala jartzeko gai honek piskat ematen eztabaida eta itxura neko triste dela. Guguntzat zugan konfiantza guztiak hau eta badekigu udaletxan dauden denboratik ikusita salerozketa gozatzeko guztu beteko zidala. Orduan, gu bai herriko ondare kultura berreskuratzeko alde, gu bai kolektibo baten beharra, hainbeste aldarrikatuan behar baten kolektibo horren beharra azetzekoaren alde, eta baita hitzarmen baten bitartez gazteek eta udala eskubiartzeko hitzarmen baten aldeko. Eta konfiantza guztia hori beteko ala, eta berazkenen pixkatu nire envoltorio pixka garritzeko bezala.
gudea da gaude, ontsen duzu. Ez baina iruditzen zaitela hori da, zer baino, itxura bat gainentzeko guztia oso gadoz gaude. Miriam, gauzak, askotan gauzak ondo itia, gaizkitian antzeko gustatzen. Guk esaten duguna da, guri dokumentazio normala ekarezko ez genuen zalantzan jarriko esateko. Guri zatek gareko zein berran arekin horrekin da, nondo arekin enpresioa. Zukarra gani baino bere sortzezu. Iruditzen dizu hori, oianak lortu gabe gauzatu bala zen bezala. Ez que nik izatena da, komisioa izan bazan, Haciendako komisioa izan bazan, seguro ez genuen arazo izan. Miriam, komisio baten nire ustetan, eskatzen bali behar apuntatuta eskate. Propuesta económica, tasación, informe arquitecta, informe que había en udaletxean. Hori, informe guztik eskatu ditun, ez informe, zaudenak, ez berrikiteko ez, zaudenak. Eta hori, propuesta económica, ni enekin, zenbateaino hiloko zan gutxu gana bera, ez zazez, bueno, bain, 80.000 euro jarri, eta gero urrungon, baino ez genuen prezio bat jarri. Eta genuen, bueno, zu behazatia hori, eta ni hori eskatu nun. Claro, punto. Nik uste, mai hontan gaude guzti kontzeptuarekin, ados baino gaude, ba, perfecto, bozkatzen dugu eta urrungo punto. Baina komisio ez dago baino problemik. Baina egia da komisioetara... Behin bitan dut nahi Beraz, bosketa pasatuko dira, aldeko botoak. Beraz, 12 aldeko botoekin dago batez, onarpen etxe luzeen eraikinaren erosketa onartuta gelditzera egin diran eta jabardura guztiekin.